Atzo, ba, bueno, atzo, bueno, nintzen behaki izketan, oirakun aurretik, eta, bueno, egizan, ba, ongi da hola esan ziten, lasai da hola, eta egizan, ba, ongi ikusten julen, gogo askokin, eta igande jokatzeko presta. Garbi dakeuna julenek eta bit da, gure jokue inberra dakeula unek eunen, ez da? Bestela, lehengoan bezala, hasieran bentaja hartu, gero duda sartu zitzaizkiun, ez ginen gure ongi eta egizan, ba, dudakun jokatzea zunen, Aimar da Mikel bezalako pelotari handi batzu ba, gainetik pasatzen dira, ezta? Orduan ba, garbi daukagu erasokor, agresibo batu beharra dakagula, gurea ongi ritmoa jartzen saiatu. Ez da, nik uste gu pentsatzen gaude bintza, ba, Martik izango dela, ez nik uste gainean, bueno, berak indun txapelketakin, bera gainean bikoteko batzerari ofiziala, eta nik uste berak ere ziule hori, ez eta, bueno, gu gure aldetikan, guk pentsatzen du, egongo dela, espero du, ba, bueno, suerte izan zela, prueba horietan eta hemen egotea igande. Hortik aparte, ba, bueno, nik uste gaurko unen ja ez dugula planteamendu espezialik egitea, ez nik uste ja, pilotari dena gungi ezagutzen gala, eta gero, ba, kasualia ez, ba, bueno, Martik ez baldin bada, eta Zabaleta baldin bada, ba, bueno, orduan ja partidu duen den, ba, igual jokatzeko era, saiatuko inake partidun arabera aldatzen, baina momentuz ditzat ez.